Izkina honetan jarraitzen dugu, jaialdi handiko gauza txikiei adi. Gaur 4. eguna eta jadanikia denetarik ikusi dugu. Oharkabean igaro diren filmak desilusioa eragin duen hainbat izenburu, baita txalo zaparradaren bat ere. Eta pelikula artean buruari atseden emateko bada aukera bat Donostitik paseatzea. Hori bai, arrisku batekin. Holako frutadenda bat aurkitu, laranja batzuk ikusi eta Nino Rota maisuaren melodia burutik ezin kentzea. Berarentzat dena itzaletik zuzentzea nahiago duelako aita jaunaren papera. Gero autografo histariak daude, egun hauetan hoteleko atea bizileku dutenak. Mesede bat eskatu diegu, beraiek gauzak nola ikusten dituzten azaltzen. Jim! Eta Jim, jator, hurbildu egiten da. Egia esan, gertutik 80ko hamarkadan zinema independenteko mutil gaiztoak, ez dirudi horren gaiztoa. Beste hauek jada eskuratu dute familian leku bat. Belodromoak zinezale berriak egiten ditu, jakin badakigulako, txikientzat berea eskaintza ukaezina dela. Txiki eta helduentzat esan beharko genuke, Ponjo itsasla barrean zinemaldiko burutsuenek ere ikusteko modukoa baita. Hablar de nuevos directores hace ya mucho tiempo. Jaialdiaren eromenaren erdian, Victoria Eugeniako klubeko hitzaldiak ere eskaintza ukaezinak dira. Lo que destaca sobre todo es el entusiasmo de los nuevos directores. Ese entusiasmo hace que sean absolutas joyas. Begi batzuk adi, txaloren bat noiz edo noiz, eta zinemarenganako pasio asko. Familiak, jaialdiak, zerga hori besterik ez du eskatzen.